errealitate berri baten aurrean gaudela, errealitate hau egiturazkoa izango dela, eta norbaitek uste badu joan etorriko pertsonekin gaudela, ez, gaude batez be, datozen pertsonekin, bertan geratuko direnekin, pentsatu behar duguna da, gizarte berri bat sortuko dela, planteatzen da immigrazioa beti, horrelako alboko bide lateral bezala, eta oso importantea dena da, jakitea prozesua gogorra dela migrazioarena, baina azken finean lortu behar duguna da, tresneri bat ipini, tresneri bat mugikortasuna, goranzkoa bermatzeko. Bertako guztiekin ere ez gara ondo konpontzen. Bertako askorekin ez dugu egon nahi. Orduan oso importantea da, existitu daitela desinteres kortez bat. Ni izan daiteke abokat izan da oso pertsona atsegina bestentzako, baina ez du zertan sakondu behar harremanetan. Beste egoera batzutan, egoera oso maltzurtuta egoten da talde eta kolektiboen artean, jatorre kolektibo ezberdinen artean, eta batzutan esaten da, auzokide onak egiteko, hoberena dala, horma altuak existitu daitezela, eta euren artean ez dezatela harremenik izan. Hori da esatu baterako, estatu batuetako zenbait kapitaletan eta zenbait hiriburutan ematen diren esatu baterako auzo txinarra, auzo irlandarra, auzo latino, hau da, hori ez da azken finean eredu on bat. Inguru honetara etorri izan diren etorkinak batez be latinoamerikarrak eta marrokoarrak dira. Zonalde onak dira alde batetik lan egiteko, baina zonalde onak dira bizitzeko hiriburuarekin lotuta daudelako. Erkatuta gaurko migrazioak eta duela 40 urte ematen zirenekin, orduan protagonismoaren handiagoa zen gizonena, ze gizonak industriara egaten ziren da gero familiak hartzen zuten, eta gaur industria berria familia da. Bizkaian errumanoak modu signifikatiboan ego Uriben dagoz, Zornotzan dagoz, Gernikan dagoz eta Durangaldean dagoz. Horietan ematen dira nolabaiteko poltza batzuk, eta poltza horiek egoten dira lotuta askotan errealitate industrialarekin eta emakumeen kasuan ere zaintzarekin. Txinatarrak normalean identifikatzen dira misterioarekin. Instalatzen dira holan komunitate itxi hauetan, bizi dira euren artean, baina euren kopurua bere oso 7% nik uste dut sekula ez dutela pasatu erkidegoan, eta gero udalerri toki batzuetan hori baino txikiagoa da, eta beste dutan pizka bat handiagoa da. Hombre, basardin baditu badaukazuean polo industrial dena eta almazenena, txinarrez jotzia eta baina azken finean gero kopurua oso eskasa izaten da. Gertatzen dena da, negozioak dituztela, negozioekin lotuta badutela nolabaiteko azken finean migrazio regulatu bat. Hau da, migrazioa oso sistema errez bat da, ez da? Zu badaukazu semaforo bat, semaforo hori ikusten duten, migratzen dutenek edo ikusten du sistema migratorioak, eta orduan hemen dagoen batek esaten dio etorri gura duen bati, ez zaitez etorri, ze gauza txarto dagoz. Eta orduan argi gorria ipintzen dio. Etorri zaitez, baina zeuk ikusiko duzu, hanbarra ipintzen dio. Eta esaten dionean, etorri zaitez, ze aurkitu dut zuretzako lan bat ez dakit non bestean, eta batek galdetu ditia ni bezalako pertsona bat ezagutzen dudan. Eta horrela sortzen dira migrazioak. Migrariek mugitu egiten direla, eta behin lehenengo mugimendua egin ondoren gainontzekoak egitea, beti egoten dira lotuta bi konturekin. Bata da sareekin, eta bigarrena izaten da bigarren migrazio bat egitea gutxiago kostatzen zaiela. Zeleen handia egina dut, ezta? Hau da, norbaitek hemendik esan die etor zaitez,
etorri dira, eta gero hemen tanteatzen egoten dira, eta egon litezke reemigrazioak. Eta horiek egoten dira, eta azken finean aukera berriak bilatzen dituzte.